Laruna beti espeziala berezia izan du da. Badu potentzia handia laruna mendia bezala. Turista batentzat unat etortzen bada, Euskal Herrira etortzen bada, larunera ez etortzia, larungo trenan eta ez ibiltzia, da Parisera joaten bazela, Torre Eiffelera ez joatia bezala. Turistak ere trena hartzen dute eta txankletekin unat gutxi edo zapatako egin etortzen dire eta zintle baloratu, zer den. Goitzen den jendiarentzako egun berezia da, eta orduan beraientzat egun berezia izatea ere bai berezia egiten du niretzat. Nire lehenbizko oroitzapen lanarekin edo, txikiak inelikan trena heldu zen, eta kaka frantzesak. Zailtasunak berez denak dituz, konparatzen baldin moduz edo zein estaturekin, atxak erraten duen bezala beti, hemen denatikan 3 behar duzu. Behar duzu izan 3 plan prestatuak. A, B eta C, por si acaso zerbaitek ere fallatzen badu. Neguan egoten gara invernando erraten dugun bezala. Nik ez txut astelen astiarte astiazken hortzegun hortzila eta egun horiek erabiltzen, nik batxut 2 egun bakarrekan. Eta da, lanian egonean beti da astelena eta neguan beti da igandia. Erratiko, nik kontrabanduan izena, ez dakit, gabalana hiltzen zen orduan, gabalana zela. Berak erranduna, jendiak gelitzen zen hemen lo egiten, eta Juanita Etxeberria, Aranztara Etxalarren bizi dena, arek erraten du Gran Hermano programa hemen hasi zela. Hombre, hemen rollitoak eta dena... Energia handia. Da energi toki bat, energi puntxu bat. Beti izan du bere xarmaz. Sentimentua bezala, lana ez da sentimentua. Argila, pausa, lurra. Batzutan bat jugu ideia, poltia dienak,